nik uste dut euskal jendarteari helarazi behar zaiola posible dela euskal estatu independiente bat, justizia sozialean oinarritua, inor bazterrean uzten ez duena, berdintasunean, parekidetasunean oinarritua dagoena, bere ingurumenarekin eta bere baliabide naturalekin errespetuzkoa dena, eta bueno, ba, garapen ekonomiko jasangarri bat bultzatzen duena bideratzea. Proiektu hori existitzen da, proiektu hori EH Bilduk defendatzen du, eta bideragarria da, ez da inolako utopia bat, eta gainera da, daukagun aukera bakarra herri bezala bizirauteko. Ez dago beste aukerarik, ez dago subirautza partekaturik, ez dago Espainian transizio demokratiko bat egiterik, daukagun alternatiba bakarra, euskal estatu independente bat eraikitzea da, alternatiba faktiblea da, eta hemen gauden gizon eta emakumeok bultzatzen dugun alternatiba da. Nik uste dut, eskerreko eta soberanista den edozinek, bai militantea izan, bai oinarri sozialekoa, edo bere etxean dagoen edozin pertsonak, babestu dezakeen proiektu badela, benetan ilusionantea delako, niri ilusio handia sortzen dit, eta uste dut ere euskal jendarte osoari ilusio handia sortu diezaiokeen proiektu badela.